Arrarik arra, Leo Lioni eta lehen zikloko ikasleen irudiak. Egun batean, txantzangodi goze batek bat ikusi zuen. Ezberalda bezain berdea zen eta adar batean zegoen. Ara irenzteko zorian zegoela. Enazazudan, bat naiz, oso baliotsua naiz. Gauzak neurtzen ditut. Ia, neurtu nire izatza. Oso erraza, esan zuen arrak. 1, 2, 3, arra bete. Pentsa, esan zuen txantxangorriak. Nire izatza 3 arra bete luze da. Eta arra gainean hartuta, neurtu beharra zeukaten beste txori batzuen gana egin zuen egan. Flamenkoaren lepoa neurtu zuen arrak. Tukanaren mokoa neurtu zuen arrak. Koartzaren hankak neurtu zituen arrak. Paisanaren izatza neurtu zuen. Eta kolibria neurtu zuen alderik alde. Goiz batean, urretxindorrak arrarekin topo egin zuen. Neurtu nire kantua, esan zion urretxindorrak. Baina nola, esan zion arrak. Nik gauza neurtzen ditut, ez kantuak. Neurtu nire kantua, edo gozairako jango zaitut, esan zion urretxindorrak. Orduan, arrak ideia bat izan zuen, saiatuko naiz. Esan zuen, aurrera, egin kantatu zuen urretxindorrak. Eta neurtu zuen arrak. Neurtu eta neurtu egin zuen. Arrarik arra. Begien bistatik galdu zen arte. Eskerrik asko. Leo Lioni.